Bada ordu erdi auto bera atzetik duzula. Esan ziguten hau zala, paotxaren erresuma, baina gaueko lanean hemen gabiltza zesuma. Neguotzean jantzi gutxiz, dijoa gure jarduna, lanerako da gauata, lanerako da eguna. Nolabait salbatzen dugu, gure presente zurruna, biarra etorkizuna, guretzat beti lurruna. Gizon bat dijoa txofer, nigatik ordaindu duna, ez dakit bera alani, hemen orden erruduna. Ez dakit bera alani, hemen orden erruduna. Miribilako rotondan, errekarriz errekarri, bezelaxe egin ditut mila buelta errukarri. Geratzen dira kotxeak, tagu begira elkarri, beraiek etorri esan, taguk dirua ekarri. Nahi bezelako bezero, atseginik ez da sarri, ta askotan gixan orain, autoan estuta larri. Ertzain auto bat atzetik, eta sirenak aldarri, baietz bera libre utzi, ta neri isuna jarri. Baietz bera libre utzi, ta neri isuna jarri. Nervioi ertza San Francisco, Mercedetik ta somera, ordoa gure iesa, ta iesaren errobera. Nere animoak dabiltz, orain gora gero bera, nere ezkerreko jaunak, ez dirudi oso onbera, ta ertzainak harrapatzen, ez bagaitu ere zera, pentsatzen baterakoa,
izango dudan plazera. Horrelako txea baita, gu prostituton papera, irabazten dugula ere, galtzen ateratzen gera.